Hoy baño ariñagoa ya, bagé bisen, seo ser rey hueltaka, seo ser nahi gendu nein, eta gauza bat argi geunkan esan, nahi gendu nein zala erritxarrak. Herriko elkartik, normanakuk, erritxarrak izan bizile, jai horretako oinarrixe. Eta urakin nahi gendu nein. Zasken baten, jaialdixe, parte hartuko jaialdixe, bai izango da, hemendik eta udabarri parte arte pentsaroen ekimen diferentitako lehenengo ekimena. Aurretik beste olatu batzuk egondiz, eta eindabez beste leko batzutan. Ondator, bigarren olatu, eta bigarren olatun Gipuzkun datoz hainbat herri, Bizkaian datoz beste hainbat herri, eta pentsagendun eta erabaki ban Lea Artibai eskualde morun be, ba herri galdeketi etxi. Bide luze baten bire, erritxar guztik behintzat, aukeri eukida izien, herri galdeketan parte hartzeko. Azten duen arazio zelan, hamendik eta udabarri parte arte, egin goenan barri eta bide horri bat, edo horren barri emoten jongoaz, geldike. Zerrik galdeketa bat nahi goro guen, urrengo pauzu, izangora, behatzireun ondarrutarrek nahi dabela herri galdeketa bat egin hori ziurtatzen daben dokumento bat firmati. Haude, hor sinadura bilketa bat etorriko da. Eta behatzireun lortu biko. Hori egin degero eta modu paralelo baten beste zeregin asko antolatu biko diz. Dana, herri galdeketa batea, aia alixateko. Prozesu, luzide, eta sinadura bilketi izan duten modun, ba, beste momentu baten, jarri bikoaz eta pentsabiko eskualde mailan, ba, zein izango dan, galderi. Ba, ipini gentzan, parte hartukot. Eta hor, ibili ginen, pare bat egunetan, nik parte hartukot, geupe parte hartuko, geure sasoire, danon hartin egin dugu, pixkat, hortxe idean, eta hortik zeo zelan, gaur gatoz, aurkestea, egin zuzen be, parte hartukot jaialdixe. Ibaino harinaua, ja, taldeko kide batzuk oso modu aktibun ibilizin, lehengo formi emoten honei. Eta hortik, gero, geldik etorrigaz, egin zuzen be, zapatun etxeagu zen ekintza honetan. Galdera batea zamaitzen dugu, ez da? Basatoz galdetzen dugu. Ez dugu inor obligaten. Basatoz? Eta gero ostea zaten dugu, jo, behatu. Neu behantxe honetan. Behatu zelako. Hone, gure esku dago guk jaialdi hau etxeko naixe erakutsizten, erdi bozeto batzuk eta bauke, eta, bueno, ba, neuri ezin izten ean hainan zuzendu, erun, era antolatu pixkatago. Elburu zame bai, herriko taldekin, herriko jentiaz hau osatzi, eta ja, ba, ebizen batzuk, txampak, resala eta honetan txasak entzaxaten, eta, bueno, ba, ziritzen atik ikutzen, eta egizidan era, ba, bueno, betiko morun denpora gitxiaz da harin gengan, baina, bueno, ba, jentik erantzun da bela, eta azkanin, ba, amentxe alde zarrin, zubizarra fondo moruen dakauela, dako fraizarra, eta bizkat zubizarra erabilitxe, ba, engou jaialdi hau. Hau jaialdi zago izango lara bizkat musika, antzerki, dantza eta olerkin olako zeo zer. Lapiko baten sarturo dana, erau sarturo dana, lapikoa iera itzau bizkat eta handi zigurten gora dena. Parte hartzari, ba, kartelin bertan da, zazta, ba, arteleaneko parte hartuko da be, dantzartek dantzanen gora, musika eskolako gauza diferentik kantaize, unanue, peli, jabi parte hartuko da be, laguntzen bepiloa jente dakat, dantzaseak honek resala txampatxo muñagirre, gero dantzaseak modernu engora bena be bai, maitanela lasarteta, keute Mikel Etxaburu be ongoriz, Jose Urrejola musiku oskorria sortitan bilirana be bai, egon gora, Kirmen Uribe alan erolan egon gora, eta, bueno,
sorpresilla bat epe, sorpresilla bat epe urteten da, dana ez dugu zango. Txoan txerkiku behon goriz, traman eta briz behon gori, aurkezle atipikon bat behon gora, eta azkanin bat sorpresatxon bat behon gora. Nik uste zu urro zobenuko parin jarte mazal, nik uste zu zubixe, kofraxe, eta azkan baten ez dugu bir atretzoik eta ez dugu bir adornoik eta ize beroide argixakin beroide espetakulu. Parte hartukot herri galdeketan, esaten dani zein egunetan, baina jaialdi izan be, ezta? Ja parte hartze aktibo baten atzetik gabez. Ez, ba, jendi gonbidatu ikuskizune ikustea etortea, eta disfrutatea, aldan neurri izan disfrutatea bera ikuskizune. Teatro baten bale omorun, ba, alaire libre, ez? Teatro baten bale osmorun, da aldan neurri izan, da ondo urteten dabe neurri izan, ba, disfrutatea. Dut pentsako zapatu guixen horrela, gustoa, alkarreaz, disfrutateko momentu bat. Nik eskerrak emoti baino ez dikiztakat. Bai zeuek, zeuei, ez da? Artista morun, ze azken baten, alegine etxen gazena, ez fede, da benetan artista modun planteati nahi duguna.